zerua aski estalia, lankide batek esaten zuen euripean egongo ginela, oraindik ez. Ez dugu euririk eta oso temperatura goxo-goxua eta jeitsiera, alardearen jeitsiera, bere ala estitxurbina arratsaldean zen moduz. Ze fite! Arratsaldeon, dena prest. Eta segituen ikusiko ditugu atxeroak ja, kale nagusia jeisten eta oraintxe bertan Txomin Eskarmendi San Juan plazara sartzen. Hortxe dago, Txomin Eskarmendi atxeroen kaporal burua, inzuzen ere San Juan enparantza honetan sartzen, hortxe dago, geure inguruan bertan sartzen atxeroak 2026ko alardea ospatzen ari da gaur San Martzial egun hontan. Goizean iduzkia gehiago, arratsaldean iduzki gehiago eta iduzkitsuak ere geure atxeroak kasu honetan kaporal buruaren agindupean Txomin Eskarmendi. Hortxe bertan ditugu. Eta aipatu dizut goizean, San Juaneko zuhaitza hori, hortxe bertan dago, atxeroak bertan, baina dirurik ez dago. Hori da, nik uste dut ez dela atxerorik igoko, dirurik ez dago enbitartean ezkera igoko, ez. Baina egia da horrelako guraldia eskartzen dela, nik ez dakit San Martzial gure alde dagoen, Klarisei ez digu horrotzerik eraman, eta alare, 20 gradu lainotuta, freskito, desfilatzeko eguraldi paregabea. Hola firmatu beharko bagenu urtero, nik firmatuko nuke. Bueno, erki atxeroak bertan ditugu eta gero ja danborra da, danborra nagusia Leire Lorenzo beato dugula eta kantinera Eider Martin Presedo, hortxe bertan Txomin Eskarmendiren agindupean atxeroak hortxe ditugu, hain zuzen ere udal etxearen ingurua bertan, geure ezkerretan eta hortxe bertan sartzen dira Eskarmendi Txomin Eskarmendiren agindupean hemen kokatuko dira berehala, pasten da hemendikan, Txomin Eskarmendi, behar den itzulia, eta hortxe ditugu atxeroak eta lehen kantinera Eider Martin Presedo danborra dakoa. Hori da bai, iruditan danborra da, ze polita datorren danborra da, bere kantinera eta baita ere Leire Lorenzo danbor nagusia lehenengo urtea kriston lana egin du, poz-pozik santzen da San Juan plazan, eta txibiritok jotzen ez zuten arren, atzetikan redoble eta partxak bandarekin batera, jota fuego. Bai, eta bandarekin batera inzuzenera, berehala oso fite edo hau, abiadura zoragarria hartu egin du, danborra da ondoren banda da. Bandako zuzendaria Beñat Aizpiolea Ormazabal dela aipatu behar dugu, kantinera Magi Ugarte Casas. Bertan sartu da, bandera ze itxura baten dena elekoiak, Noski bai, etzin muixu bat diari nahi diot iratia mantegiri aurreko danbor nagusia, berak pauso bat atzera, erredoblarekin aurten, eta bere atzetik banda. Eta bandako zuzendari berria, goizan esan dugu, Beñat Aizpiolea, lasai ikusten zaio, urtero egingo balu bezala doa. Eta berarekin batera kantinera Magi Ugarte Casas. Zure agintzerari dira hortxe bertan, geurekin estitxu urbina gaurko egun honetan, eta banda sartzen une honetan, besta gisa, ospakizuna berezia, alardea hain zuzen ere, 2026ko alardea ospatzen ari da, San Juanen barantzan sarrera bandarena berehala komandantea, zango dugu gurekin, Naiara Diez Manterola, Kuarterdiña Txikil Plaza, zer bai? Orain ez dator Naiara, lehenengo generala dator. Generala dator, bueno, egia. Nire hankasartze txikia, oan generala dator. Nire gidoiarekin batera generala kasu honetan. Eta hortxe bertan dago Patxi Perez, Patxi Perezen agindupean. Baina berarekin kornetina, kornetina berarekin, Kriston lana Txiki Plazak aurten lehenengo urtea, eta egia esan oso ondo egin du. Patxiren goizeko sarrera ere oso polita, eta orain azken minutu hauek disfrutatzea. Bueno, Patxik eusten dugu, Patxi Perez 2026ko alardea ospatzen eta bere lehen urtea dela eta sarrera berezia egin du ospatzeko moduan eta orain kokatu da bere lekua hartuz San Juango enparantza honetan, estatu nagusia une honetan, zalditeriko laguntzailea Agus Artola, Irastorza, infanteriako laguntzailea Monika Calvo Plaza, lehen atxuriz, gorriz, bigarren artillareko laguntzailea Mikel Zubizarreta Calvo, urdin iluna, eta generalaren laguntzailea
Irati Galarza Gil. Plazan dugu ere bai zalditeriko eskolta, beraien lekua hartzera doaz pixka bat urrutiago, zaldiak izutetik ez daitezen, eroso egoteko hor zuaitz artean, kapitaina Ander Monge, teniente Anjon Babaze, alfereza Marion Leguak, sargentua Naroa Perurena, eta kantinera urten Izaro Berasategi Martin. Zalditeriak bere lekua hartu behar du, arauak bete behar dira. Estatu nagusia bertan gelditzen da Patxi Perezekin batera, eta arauak bete behar dira kasu honetan, hortxe geure ezkerrean, udaletxearen ondoren ikusten dugu zalditeria, talde guzti horiek kantinerarekin batera, eta ondo kokatuak. Jada, kale nagusia geisten, Landetxa konpainia, kapitaina Aiora Fagoaga, bere lehen urtea, lehen eguardian egonez berarekin poz-pozik, emozionatuta, gustora egin du goiza eta gustorago arratsaldea. Berarekin doaz, teniente bezala Elaia Iriarte, alferezak Eloi Kolombo eta Miren Olaskoaga, bandereina Nerea Irazoki eta urtengo kantinera Naikari Martinez Ruiz. Hortxe bertan aldaketa bat eta beste alde batetik sartuko dira eta gero berehala Lapitze izango dugu. Lapitze bertan ere sartzen, kokatzen plazan behar dezela eta gero meaka izango dugu gurekin. Hortxe bertan uste dut Eloi Lopetegi sartu dela aurten, uste dut, aipatu didate gaur goizen, zeo zer mezu bat helarazteko Eloi Lopetegiri eta hor kokatzen San Juanen Barantzan konpainiak hain zuzen ere. Urrengoa bidasoa izango da gero, kontatuko dizuet, zeba bronka txiki bat jaso dut, estomatarrak esan didate, gero, atxa aztu zait, gero aipatuko du, Mañolo, garo, Mañolo, hortxe bertan ditugu, konpainiak sartzen eta bere lekua hartzen San Juan Enparantza, eguna azkenean aproposa. Zure lagun batek esaten omen zuen horrelako egunarekin, Samartzial eguna oso ospetsua zela eta berezia. 20 grado eta lainotuta txaketa horiekin jantzita joateko eguraldirik egokiena eta jendea gustora doa, ez lehen urtean bezala itolarrian zijoazela, lehen urtean arratsaldean hemen eguzkitan altzen moduan lan egiten, baina orten dena bikain. Da ikusita konpainiak ze zoriontsuta, ze pozik jaisten diren, dena ondo doa, dena ondo. Joan den urtean beroa ikaragarria. Gaur eguna egokiagoa, baldintzak egokiagoak ere, eta aipatu dezagun, Landetxa kapitaina Aiora Fagoaga izan, tenientea Iriarte Sarasola, Elaia Iriarte Sarasola, alferezak Eloi Kolombo Aramendi eta Miren Olaskoaga, banderina Nerea Irazoki Arbelaitz, kantinera Naikari Martinez Ruiz. Ze esaten du Gaitz Odriozolak, ze esaten du. Lapitzen kapitaina Irene Goenaga Martinez, tenientea Are Aizpuru Jorajoria, alfereza Ane Borreguero Oliden, banderina Iraia del Río Borges eta kantinera Arantxa Mayor Márquez, oraintxe bertan San Juan plazan sartzen, udaletxeari begira eta beraien lekuaren bila. Eta meaka kapitaina Nagore Olaskoaga inzuzen ere, hortxe bertan kokatzen, tenientea Ane Imaz Fernández, alfereza Ane Gómez Amiano, banderina Amaia Pino Ribas, kantinera Idoia Amezaga Sanz, meakako konpainia berria alardean. Hori da bai, aurten, ez, meako kapitainaren ez da lehenengo urtea, badire kapitain berri batzuk aurten, adibidez Landetxakoa, adibidez Lapitzekoa, estatu nagusia komentatu dugu lehen, bai generala, bai kornetina, bai komandantea, aurpegi berri asko aurten, egia da aldaketak egiterako orduan bertigo moduko bat badagoela, baina ikusita ze ondo doan dena, marabila. Beno, hemen ditugu, konpainiak, ni nahi dut oraintxe bertan arraitu bidasoako konpainiarekin, hortxe bertan kokatu digo, hain sartzen, bai ez ditzu esan. Oraintxe plazan sartzen, meaka konpainia, Nagore Olaskoaga kapitaina, tenientea esan bezala Ane Imaz, alfereza Ane Gómez, banderina Amaia Pino eta 2026ko meakako kantinera Idoia Armezaga Sanz. Eta iruditan daukagu kale nagusia, ze polita, jendea txaloka, jendea pozik, jendea disfrutatzen, eta hori da San Martzel egun baterako nahi duguna. Denak ondo pasatzea, disfrutatzea,
Eta listo. Eta listo, aipatu dugun bezala, Bidasoan hortxe bertan Iker Montero Madrid bandera, irungo banderarekin. Bene, azken urtea, badakit, atzo berarentzat izan zela oso egun bereziak gaur ere, bai nola ez, unkigarria gaur goizekoa, negarrez, aipatu behar dugu ere, negarra egitea ona da, eta horrela bizi izan. Esango digute gero preferitismoa dauzkagula, eta badauzkagula kutxunagoak bestea baino. Baina egia da Ikerrek egiten duen lana, ez bakarrik Iker bezala, Garazila Fantasi bezala, Harrotasun egunean egin zuen espektakula Irunen, kristona izan dela, eta tipua ikaragarria, langilea, bihotzonekoa, maite dugu asko. Asko. Eta merezi du, pasatzen zaion guztia, merezi du. Bidasoa konpainia, aipatu dut nola ez, kasu honetan kantinera Nere Estomba Larzabal, Manu Estombaren alaba, Leire Larzabalaren alaba, eta Mañolo Estombaren iloba. Mañolo Estomba, historiko bat. Bai, historiko bat, eta gaur goizean bere bilobarekin desfilatzeko aukera izan du. Momentu oso hunkigarria izan da, egia esan, 3 generazio desberdin alarde berean parte hartzeak ez du preziorik. Ez du preziorik. Beraz, familia oso pozik eta gure bai. Oso ondo kokatzen, konpainia, aixo, lagunak gerturatzen ari dira, inguruan torri, lasai, lasai. Eseri nahi baduzu, lasai. Baina, usteko pixkot bai, Hau Nafarra da pixkot, agitz. Irundarra, pixkot esan du, hoi Nafarra izkera, ongi torri ala eta guztiz ere, Eskerrik asko. Beno, alardea, ospatzen ari da une honetan, Bidasoa konpainia sartu eginda San Juan enparantza honetan, bisitariak beti bai dugu inguruan hemen. Eta eskertzeko bestelatzutan nire gaude denbora guztian. Eta orain, naiz da... San Miguel. Gauden, gu plazan, kapitaina Maider Resende Bidasoakoa, Aitor Zazperentzako ere txiribitoen kauarentzako agur bat, kristolara egiten du urteak eta urteak Bidasoarekin, eta Maider Resenderekin batera, Junkala Moresterinte bezala, Alfereza Jose Kortxon, banderina Iñaki Elizondo, beste historiko bat, Irungo bandera gure Iker Montero, eta... Hortxe bertan sartzen ari da Iker Montero, bere banderarekin, han San Juan enparantzan une honetan, eta Nere Estomba Larzabal kantinera. Hori da bai, eta hemendik ikusten dira, eskopeta horiek, jolgorio hutxean, jai hutxean, hori da nahi duguna. Disfrutatu, gure jaietaz disfrutatu. Lagunekin, familiakin, eta denekin. Bueno, Ikerrentzat azken momentua dira, eta egia esan leku egoki batian dagoela kokaturik Iker Montero Madrid une honetan, Irungo bandera hortxe serioski bere lekua hartzen konpainia, Bidasoako konpainiak bere lekua hartzen ere une honetan. Jarritzen dugu zuzenean Teledonostin, Estitxu Urbinarekin batera, geure hausnarketari bezala gaur ere, aurten ere, eta kriston kontratuarekin. Bai, kristona, baina igual datorren urtean Mallorcara noa, esan diate vuelo txarte... Gauza bera esan didazu, gonbidatu beharko duzu jendea, kriston kontratu horrekin. Edo pagatua dena, esan diate, edo igual kompetentziak ikusiko dugu. Hementxe bertan ditugu, hortxe kokatzen ari dira kideak, Bidasoako kideak une honetan, eta berehala, monitorean, hortxe bertan kale nagusitikan, eske aurten Xabi Bermudezek monitore ikaragarri bat eskuratu gaitu, eta hortxe dugu kokaturik, eta estutxio dago, bueno... Poz-pozik. Eta iruditan kale nagusia geisten, San Miguel Kompainia, Mikel Malmierka kapitainarekin, Tenientea Maite Tolosa, Alfereza Cristina Domínguez, banderina Joao Gobella, eta kantinera Nerea Ávila Sánchez. Bueno, aipatu behar dut ere, Kike Domínguezen, badaki Kike sofritu egin duela, azken hilabete hauetan, eta bere anaiak ere bai, oain duela 2 urte. Eta, bueno, besarkada handi bat, Domínguez anaiaren, nik lagun minan itun kuadrillakoak ere, garai batian, orain ere bai, Lolorekin harremana estuagoa, Kikerekin, eta, bueno... Ofizialki kontatuko dizut, 30ean, ekaineko 30ean urtero tripakiak jaten ditugula berari esker.
Alborada eta Diana ikusi ondoren, elkartera goaz eta berak egindako tripaki goxo-goxo jaten ditugula. Bueno, platera oso goxua da eta tripakiak oso onak, osasunarentzat oso ona direla eta hemengo soldaduak ere jaten dituztela tripakiak noski baiet San Miguel sartu egin da une honetan eta bere lekua hartzen San Juanen Parantzan 2026ko alardea bizitzen ari gara zuzenean eta agur bero bat jarraitzaile guztieri. Hori da kontua, hemen ez dago besterik. Nik aipamen txiki bat egin nahi dut, hor kale nagusian dugulako Koldo Alberdi, Josema Alberdiren anaia, bere lekuko hartu du antolakuntzaren barruan, eta hor dabil Jota Fuego, naiz eta ez desfilatu, dena ondo atera dadin ikuskatzen, eta egiten lana benetan eskertzekoa, eta maigainan jartzekoa, eta txalotzekoa. Bueno, kale nagusitikan beste konpainiak ikusten ditugu une honetan, eta San Juanen Parantzan sartzen direkanak ere, bere lekua hartzen, beste lankideak bai esan. Olaberria dugu. Olaberria Iker Muñoz kapitainarekin bere azkeneko sarrera plaza hontan kapitain bezala, bere azken urtea da. Teniente Abea Rui Pérez, Alferez Irene Díaz, Banderina Maite Marezkurrena eta kantinera urten Garazi Gutierrez Agüero. Nik ez dakit janden urtean iduzkarengatik ez dakit ze eragina izan zuen, baina aurten balkoia berriz ere bete-betea. Bai, lehen urtean zuri eta gutxi gehiago geunden, hemen kriston eguzkiakin da aurten balkoia beteta, gustot ikaragarri ematen du. Bai, balkoia beteta eta plaza, kasu honetan beteta ere une honetan Irungo udaletxean gaude eta eskertu nahi dugu Irungo udaletxearen jarrera hain zuderen eta lana, ugaizo derrezola, Mikel Bonbin, Xabi Bermudez, hortxe dago, teknikari biza eta bideratzen dena, behar den bezala eta Adri ere bai geure inguruan jeitsi egin da. Bueno, eta bitartean, kale nagusitikan ja beste konpainiak ere iristerari dira, Olaberria sartu da, ama Xantalen izango dugu gurekin. Hori da bai, oraintxe bertan plazan sartzen, Iratxe Etxeberria kapitaina, tenientea Naia Dueñas, Alfereza Isabel González, Banderina June Mendizabal, bere urtean ere kantinera izan zena, bizio hartu dute eta jarraitzen dute desfilatzen, eta kantinera Iart Gaztelumendi Oñatibia. Hortxe bertan, ama Xantalen konpainia sartzen, San Juanen Parantza 2026ko alardea betetzen ari da. Jonindako etxea ikusten dugu ere, beste Jonindako etxea da. Bai, orain ardurak kenduta. Tripakeak. Hombre, bai, tripakiek eta arrotz frijituek laguntzen dute, eta ardurak gainetik kentzeak ere beste modu batean ardurak hartzea beharrezkoa da, beti beharko ditugu bolondresak ardurak hartzen ditugunak eta gu oso eskertuta. Dauzkagulako eta kriston kantera dugulako, baina behin ardurak kenduta parranda eta jaia. Tripakiak eta arroza eta esnea, esan dit, xixari txiki batek, belarrira esan dit gaurko izan dela, horrela izan dela. Arroza eta esnea oso goxua dela. Bueno, Joningako etxea beste izen propilua eta gero berriz ere kale nagusitikan ikusten dut beste konpaini bat izango da, Anaka geure artean oraindik ez? Ama Xantalen eskopetak oraindik. Oraindik ikusten. Xantalenek garaman konpainia orden sekulakoa. Begirada bat geure kamarari ere, agurra bero bat ere, eta 2026ko alardea ospatzen ari da, hemen San Juan Parantzan bertan, eta orain bai, baina urrutitik, hor plaza ikusten dugu, betetzen, hortxe bertan ja, bere lekua hartzen, zenbat agur, ez ditu, zenbat agurrak. Bai, egia esan, urte asko daramagu elkarrekin desfilatzen, bagera parrandero pixka bat ere bai, eta gero topatzen gara. Topatzen gara, ensaioetan topatzen gara, jaioetan topatzen gara, eta gero gaurko egun elkarrekin bizitzea ikaragarria da. Eta ez da, jendearen aurpegiak ikustea besterik ez dago, jendea pozik dago, zoriontsu. Danborrak, musika, soinua, berehala beste konpainia, pixka tartetxo bat ireki egin da. Eta hurrengo konpainia, ama Xantalen izango da. Argazkilariak, beste lankideak ere, San Juanen Parantza honetan, ospakizun hau betetzen. Bihar irudiak ikusiko dituzue Davide nagusietan, hortxe bertan sartzen da orain.
Hortxe bertan, kale nagusian ikusten du ja urrengo konpainia. Bai, Anaka dagoeneko plaza da sartzen, pozi dago jendea. Negarrez dakarrikan Iker Montero eta beste batzuek ere bai, Igual guatzetik gero ere bai. Anakako kapitaina Olga González, oraintxe bertan San Juan plazan sartzen, tenientea Jesus Etxeberria, alfereza Aintzan FRz, banderina Mikel Rodríguez eta 2026ko Anakako kantinera Maria Eugenia Vázquez Guzmán. Eugenia Vázquez Guzmán kantinera, Anakako kantinera, Anaka une honetan sartzen ari da plazan, eta berehala ere. Kale nagusitikan beste konpainia sartuko dena Santiago izango da, baino bitartean Anaka bere lana betetzen tarte hori San Juan Enparantza eta kale nagusiko tarte hori beti berezitasuna izaten du kasu honetan, eta hortxe ditugu konpainiak Santiago bertaratuko da. Berriz ere, hortxe bertan ikusten ditugu kale nagusitikan, berriz ere danborra jo, otake. Hortxe bertan, beste kantinera batekin. Anaka dagoeneko plazan bere lekua hartzen ari da, eta atzetik hurbil Santiago dator, baino kapitain bezala Mila Fernández joan beharrean tenientea doa Bakarne antzin guztiz emozionatuta malkoak lehortzen, merezitako txalo zaparrada jasotzen, beste historikoetako bat da Bakarne, eta bere Santiago konpainiak bazeraman kapitain bezala Mila Fernández imaginatzut atzerago teniente lanetan, Bakarne antzin kapitain lanetan alfereza Violeta Saez, bandereina Cristina Menta eta aurtengo kantinera Marina Cordón Agirre. Artilleria ere bai, berehala. Baten batek akuilua sartu du, Bai. Zuzenean jatsi dute... Akuilua baten batek sartu du. Kale nagusitekan hortxe bertan ditugu artilleria guak, kainoiak eta bestinatikoekin, handuekin ere bai, artilleria. Kapitaina da, Julen Gateu Arrieta. Tenientea Olatz Espinosa, alfereza Gorka Grijalba, sargentoa Virginia Reguero eta aurtengo kantinera Lia Ramos García. Arratsaldeko dinamikarekin, plazako dinamikarekin hasi baino lehen erreklamazio bat jaso dute eguerdian, ikasle hoi batena esan, enauzu aipatu. Eta erredoblearekin ateratzen da hemen Santiagon, Matxin Petrikorena, ikasle ona baina erredoble hobea. Bueno, oso ondo. Zorionak ere bai. Eta zuentzat ere bai. Egia esan plaza horrela ikustea kriston gustazoa da. Azkenan hau, bada errebindikazio bat, bada jaiak gure ondokoarekin ospatzeko errebindikazio bat, berdin duz zein den ondoan duzuna, baina bada jai bat. Eta jendea horrela disfrutatzen ikustea, gozatzen, irrifar batekin, saltoka eta zoriontsu gustazo bada. Urte osoan egiten duen lanak merezi du gaur plaza hau horrela ikusteagatik. Beno, bandera bueltatu beharko da? Bai. Eta ze esan didazu banderarekin, egin behar duzula? Nik ez errez, Ikerrek ondo bueltatzen dula ikuskatzea jetxiko naiz. Eta jetxiko zea, argazki bat, argazki bai ez. Bueltatuko zea, ez? Bai, igual bandera nerekin ekarriko gara. Kornetina hemen dugu, ea? Bere ala. Teirorekin batera, bandera bueltatu behar da, atxeroak. Gero arte, baina bueltatu, Ura, eda, hor goxo-goxua ura, ez ditxu urbina gurekin. Eta hor bertan dugu Txomin Eskarmendiren agindupean. Bai, isilik egongo naiz,
Oteiro entzun behar dugulako. Txomin Eskarmendi eskuadroiakin eta Bidasoako bandera bueltatzeko moduan.
gainerako partaidek eskerrak ematea bezerik ez daukagula. Bueno, San Martzialeko jolo. Hortxe bertan duen. Ze begirada zorrotza duen nire lagun honek. Zergatik izango du begirada zorrotza hori? Bukatzear gaudelako, urte osoko lana bukatzear dagoelako, atxeroak badoaz, Txomin Eskarmendi buru, San Martzial malda jetxisten hasiko dira, eta beraien atzetik gainerako konpainiak, eta 2026ko alardea batean bukatu da. Bukatzen ari da, bueno, alardea ja ez gaude alardean une honetan, bandera ikurra Iker Monterok utzi egin du, abanderatuak, eta ja gauza amaitze ardoa, Txomin Eskarmendi jeisten une honetan, San Martzial kalea. Jeisten ari da, eta hortxe geure lankiden azken argazkiak, irudiak ere bai, eta Donosti zuenkin zuzenean, azken minutu hauek betetzen, eta azken minutu hauek eskaintzen zuzenean, ze berezitasuna duen soinuak, bandaren soinuak. Bai, nik eskerrak eman naizkiot alardea osatzen duten guztiei. Azkenean berdin du urte osoan bileretan baldin bazauden, edo gaur txiribito bat hartu eta aparte hartzen baldin baduzu, hemen gauden guztiek osatzen dugu alardea, hemen gaudenek espaldodietan daudenak, etxean daudenak, eta egiten dugun alardea ikaragarria dela. Bueno, behar dugu gain, aipatu ze konpainia ja jeisten den, hortikan, jarrai landetxa berehala, hor dugu oraindik zalditeria, hortxe bertan dugu, bere lekuan kokaturik. Hemen egongo dira plazan zai, ikusiko dute denak nola doazen, denak txukundu ala, eta gainerakoak ronpan filasera, ospatzera, dena ondo joan dela, lan hona egin dugula, eta datorren urtean gehiago. Bueno, aurtengo aipamen berezirik, nahi duzu zeo zer azpimarratu bereziki? Ez, 30 urte bete ditugula, 30 urte alardea egiten, baina baita ere 30 urte erreibindikatzen, Irunen alarde bakarra behar dugula, udalak antolatutako alardea izan behar duela, non bai gizon eta bai emakumeek berdintasunan parte hartzen dugun. Eta horrez gain, gutxi gehiago kristonan egiten dugu, Muxu bat Jose Luis errazkiniko ikusten egongo dela, eta listo. Oain, bakoitza bere konpainera, merendatzera, zerbeza batzuk hartzera eta dantzatzera. Tokatzen dena. Eta goizean ere aipatu dugu datu bat, xifra bat, goizean aipatu dugu 2400 parte hartzaile gutxi gora bera hortikaren ibiliko da, ez? Bai, oraintxe bertan ez daukagu datu berriagorik, bihar, igual etzi hobeto hasiko gara konteoak egiten, zuen bideoi esker kontatu ahal izango ditugu txapela guztiak, zaldi guztiak, partaide guztiak, eta egia da gaurko egunean korrika eta presaka kontatzeak, zenbaki batzuk gora bera doazela, baina 2400 lagun inguru daude parte hartzen gaur, bai. Bihar basarrietar eguna, 11etakoa edo 10etakoa edo 9etakoa edo 8etakoa antolatuko dugu ere, behar dena, eta gero partida pilota, Irundarra badugu, Amiano, aurten Irundarra, Norgehiago dirdirtsuarean barruan sartu dute, Amiano, Unai Amiano, Mariezkurranekin jokatuko du, eta Norgehiagoka oso interesgarria izango da Urantzu pilotalekuan. Eta besta horrekin, gutxi gora bera emaituko dira aurtengo jaiak, baina beste egun bat, bihar eguna izango da errekuperatzeko. No, biharko eguna oso polita da, jendeak ez baldin badu ezagutzen, jetxida dira Mosku plazara, ikusi ezala behiek duten protagonismoa bihar, esne behiek duten konkurso de belleza hori, benetan kuriosoa da, eskolariak egongo dira, bertsolariak egongo dira, herrikirolak egongo dira, pilota partidua, jaiak ez dira bukatu, biharko eguna daukagu oraindikan, gero pareko bat egun deskantxu eta Sanferminetara. Bai, eta Lesakara eta Iruñara, eta jeisten ari dira konpainiak eta usten ari da San Juan plaza, honekan apurka, banda oraintxe bertan oraindik hortxe dugu, eta banda bertan dagonean, aipatu behar da, soinua, giroa, musika dela, baina arata guztiz ere, eta maluruzki, askorentzat, aurtengo alardea amaitzen ari da une honetan. Hori da, bai, baldak eta danborradak hemen aguantatuko dute, konpainia guztiak atera arte, baita zaliteriak, estatu nagusiak, generalak eta komandanteak ikusiko duten alarde guztiak nola plaza uzten duen, eta gero beraiek ere joango dira.
Bueno, geure aldetik, besterik, nahi duzu zer gehiago? Bai, bueno, ez ditxuk beste laburpen bat egingo du, nahi duzu zer repetu, ja nekatu azta, hain nahi duzu eskertu eta zuk nahi duzuna aipatu, unea duzu orain, usten ari da San Juanen Barantzau, Samartzaleko kale horretatik ikuste ditugu konpainiak une honetan bertan oraindik San Juanen Barantza honetan, eta aurtengo alardea amaitu da Estitxurbina. Mila esker Jan-Pierre, bigarren urtez narekin egoteagatik hemen, laguntzen egoteagatik, zurekin dena erresa da, San Martzialak oso ondo ezagutzen dituzu eta zure alboan hau egitea ikaragarri disfrutatzen dut. Mila esker. Guretzat luxu bat zurekin egotea hemen eta lana egiteagatik. Geure aldetik besterik Xabi Bermudez eskarrik asko, bere lan berezia hau betetzeagatik, eta besta eguna dugu. Ez dakit, ez dut izango horea, ez, aurten ez. Nekearekin dago, bueno, geure bisitariak nekearekin ditugu, orduan pakian utziko ditugu. Bueno, ez ditzu, oain bai, aio. Plazer bat, datorren urtera arte. Bueno, geure aldetik, besterik usten, plaza hau usten ari da, ipatu dugun bezala, eta Teledonostik jarrepena bereziat, eta nahi nuen ere, nire aldetik, Iker Monterori agur bero bat, bidali. Azken urtea bere banderarekin izan da, eta merezitako agur bat, eta beste ardurak izango ditu, datorren urtean noski, hortxe bertat ja, oraindik ere, banda eta ze banda, soinua emateko, giroa emateko, eta leku egoki batean, San Juanen Barantza hau, zalditeriko kideak hortxe bertan ditugola eta, Samartzal kale hori hartzen dute. Kasu honetan, konpainia guztiak jeisteko, Urdanibia enparantzaino, eta Urdanibia enparantzan, Moskun, agurra edo beste modu batean ere bizitzeko. Geure aldetik besterik ez, agur bero bat, arratsaldeon. Hondarribiko batzokia, Damarrikalean Santa Maria atetik oso gertu. Ofrecemos platos con producto de primera calidad. Ven a comer con nosotros. Para comidas de grupos, la mejor opción. Hondarribiko batzokia, Damarrikalean, bigarren zenbakian, Hondarribian. Junto al frontón Uranzu de Irún encuentras Aldizka Mobel, tu tienda de muebles, 300 metros